sexu indarkerian adierazten da, tortura sexista du izena eta impunitate osoz gauzatu da. Txantaiak erabiltzen dira, mehatxuak eta golpeak, zuzenduak zehazki sexu eta ugalketa osasunari, amatasunari eta hezkuntzari. Emakume torturatuen deklarazioek bizi izandako sexu indarkeriaren testigantza ematen dute. Tortura fisikoa, psikologikoa eta sexista testigantzek berretsi bezala oso testu inguru desberdinetan gertatzen ziren. Polizia operatiboetan, polizia ibilgailuetan, atxilotze zentroetan, epailetza moduko erakundetan eta azkenik kartzelan. Tortura da hobekien eskutatzen den krimena, testu inguru horretan ez dagoelako lekukorik. Eta egunerokoa izan da, pertsona askoren isiltasunagatik eta konplizitateagatik. Suntzituagoa da, herrien isiltasuna boteretsuen represioa baino. Tortura sistemikoa da, eta hari egindako begiradak sistemikoa izan behar dira. Tortura ez da funtzionario baten erantzun psikopata bakarrik, buleguetan programatutako estrategia baizik. Errepresioaren dimensioa eta torturaren intensitatea hain ziren handiak, ze kartzela horrek dakarren askatasun galerarekin askapen giza bizi baitzuten. Hasiera batean, torturarik bortitzenaren espazioak atzean ustean, askapen giza bizitzako kartzela pizkanaka torturagune bihurtzen da, sotilean. Eguneroko bizitzaren kontrol osoa inbaditzen duena. Horri gehitu behar zaio isolamendu sistematikoa, botere absolutuenetik eta arbitrarionetik aplikatutako araudiak. Etengabe, babesgabe egoteak, borrotateak deseustaten ditu. Denbora, ikomunikazioaren testuinguru batean programatutako tortura bilakatzen da. Baieztatzen duelako atxilotua benetan babesgabe dagoela. Pertsonak denboraren nozioa galdu duelako eta heriotzaren beldur delako. Kartzelak emakumendako da bikoitza, kartzelaren barruan. Bestaldetik,